Kaixo, sorgina txirulina naiz. Eta gaur, kontatu nahi dizuet, nire liburuan agertzen den ipuin bat. Ipuinaren izenburua da Izaskunen baratza. Batzen behin, Izaskun izeneko baserritar bat. Azken bolada honetan, Izaskun kezkatuta zegoen, aurtengo negua oso latza izango zelako. Gizajoak aurrek urtean arazo bat izan zuen eta bere negutegia apurtu egin zen. Hori dela eta sasoi honetako barazkiak babesik gabe landatu behar izan zituen. Eta nortzuk dira Izaskunen barazkiak? Adibidez, Zerba. Zerba antza oso barazki serioa omen zen. Ez egin tontakeriarik eta ekin lanarik. Baina gero ere ezagututa gero, beste guztiak oso ondo moldatzen ziren Zerbarekin. Eta Orburua, adibidez, bera oso despistatua da, ze beti horrela dabil horriak kentzen, orotik eta ez da ezertaz enteratzen. Baina gauza horretan gaude, astelena, asteazkena, ostirala? Eta nor gehiago daukagu hemen? Porrua. Zer izan porruaz? Porrua da, badakizue, barazki, horrelakoa beti umorik txarrez zegoena hoietako bat, erretzina. Ume hauek beti jolasten eta beti molestatzen. Baina gero porruak ere, bihotz ona zeukan, eta beti urtantak konpartitzeko prest zegoen. Eta asa oso berbatia da, bai, asko hitz egiten du berak, horregatik lagun asko ditu. Orain eguerdian eta bekin geratu naiz. Eta nortzu bat zaizkigu hemendik daukagu Azalorea. Azalorea, zenolako zaina dauka Azaloreak? Bitxia, ez da? Nire usaina ez da txarra, baizik eta ezberdina. Eta azkenik, kalabaza. Kalabazak ez zuen sorterik maitasun kontuetan. Maite mindutan hauen bakoitzean, beti ezetza ematen didate. Oi, kalabaza. Gure barazkiak ondo hazteko, hau da, handiak egiteko, eguraldiak epeldu behar zuen. Horregatik, barazkiak pentsatzeko elkartu ziren. Porruak esan zuen. Nola lagundu aldiogu Izaskuni? Eta kalabazak? Izaskunek beti oso ondo zaindu gaitu eta uztagun bat izatean merezi du. Eta Zerbak? Badakit zer egingo dugu. Eguraldi kaskarrarekin hitz egingo du eta bidetxo bat oparituko diogu guztion artean. Nolako ideia ona, ez da? Esan? Eta egin, Zerbak eguraldi kaskarrarekin hitz egin zuen, eta bertan maletak egin zituen eta oporretara joan zen. Horrela, gure barazkiak ondo hasi ziren, handiak egin ziren, eta gure Izaskunek izugarrizko usta ona izan zuen. Azkenik, barazkien salmentarekin beste negutegi berri bat erosi zuen. Eta labazan, edo ez basan, Sarrabila kalabaza. Eta atera daia, zuretzeko plazan. Konturatu zarete, barazkiek hitz egin dutela, ez da? Hori da, nik sorginkeri bat egin dudalako, bai. Bueno, eta orain barazkiek kanta bat egingo dute. Entzungo dugu?
Lehenengoa asa izango da. Hurrengoa azalorea. Hurrengoa kalabaza. Gero porrua. Orburua. Eta zeroa. Gustatu zaizu. Eta orain guztie batera egiten badute, bez? Zalorea, porrua, zerba, orburua, kalabaza. Baina zer da erokerio? Izilik! Da zer, orain trukoa ezagutu nahi duzue. Entzun. Letxuga kentzen badugu, agertzen dira kable batzuk. Beraz, barazki bakoitzean kable bat daukagu. Asa, horia, porrua, gorria, adibidez, zerba berdea, kable guztiak gailu horretara doaz. Eta gailu hau kable baten bidez ordenagailuan konektatuta dago. Hemen soinu batzuk grabatu ditugu eta horrela barazki bakoitzak soinu bat dauka. Eta horrela badozein barazkia jotzen baduz ere esporrua. Ume hauek beti jolasten eta beti... Adibidez, porruak hitz egiten du kasunetan. Eman aldugu eskuekin edo, gero ere, flautarekin ere, jo aldugu. Orain eguerdian indabekin geratu naiz. Eta hau da trukoa, beraz zaindu, eta hurrengora arte.